Egunon, azken konposatuak ikusiko doguz, oxigatzak. Oxigatz bat sortzeko, azido oxoazido bateri, hidroxido bat gehituko jako, eta gatz neutroa edo oxigatza gehi ura sortuko da. Azido oxoazidoen oso antzekoak dira beraz, oxigatzak. Azido oxoazidoetan urrengo ez-metalak erabili doguz, beraz, oxigatzak sortzeko bardinak erabiliko doguz. Beraz, oxigatz bat sortzeko azido oxoazido bat eta hidroxido bat behar doguz. Hala ere, erreakzio horren mekanismoa disoziazioa da, eta hori laugarren mailan ikusiko dozuenez, aurten errazago egiten saiatuko gara. Guretzat, oxigatz bat sortzeko, azido baten dagoan hidrogenoa kendu egingo dugu eta metal bat sartuko dugu leku horretan. Adibidez, hemen dugu azido oxoazido bat, HClO, eta metal bat gehituko jako, urrea. Kasu honetan, urrearen oxidazio zenbakia plus bat izango da. Beraz, azidoan dagoan hidrogenoa kendu egingo da, eta ClO geratzen da. Hidrogenoaren lekuan urrea idatziko da, AU. Alboan eta badaezpada beti parentesi artean, azidoan geratu dana, ez-metala eta oxigenoa. Hemen zenbakirik ez dagoanez, hemen ez dugu ezer idatziko, baina metalaren oxidazio zenbakia hemen idatzi behar da. Urrearena plus bat danez ez da ezer idatzi behar. Kasu honetan zenbakirik ez dagoanez hemen, parentesiak kendu daitekez. AU, Cl, O geratzen da. Beste adibide bat, HClO bi gehi urrea eta urrearen oxidazio zenbakia plus 3. Azidoan dagoan hidrogenoa kendu egingo da, eta bere lekuan metala. Parentesi artean azidoan geratu dana, ClO bi, eta itzi parentesia. Hemen zenbakirik ez dagoanez, hemen ez dut ezer idatziko, baina parentesiaren kanpoko partean metalaren oxidazio zenbakia idatzi behar dut. Urrearena 3 danez, 3 idatzi behar dut. Hau ClO bi 3. Beste adibide batzuk. HClO 3 gehi estainua. Hidrogenoa kendu. SN, parentesia artean ClO 3, itzi parentesia. Hemen zenbakirik ez dago, orduan hemen SBez, baina metalaren oxidazio zenbakia idatzi behar dut hor. Bi danez, holan geratzen da. Urrengoa, hidrogenoa kendu. Estainua idatzi eta parentesia artean azidoan geratu dana, ClO lau. Itzi parentesia, hemen ez dago SBez, beraz, hemen ez dut ezer idatziko, baina barriro metalaren oxidazio zenbakia hor. Lau danez, holan geratzen da. Kontuz, ze oxidazio zenbakiak ezin dira simplifikatu hau eta hau adibidez. Simplifikatu ahal izateko bakarrik izango dira. Hemen zeozer badago eta parentesiaren kanpoko partean dagoana. Adibide gehiago. H2SO2 gehi urrea. Gauza bere egingo dugu, hidrogenoa kendu eta bere lekuan metala idatzi. Ireki parentesia. Ez metala, S eta oxigenoa, O2, itzi parentesia. Hemen, bai dago zenbakirik hidrogenoaren alboan, bi, beraz urrearen alboan, bi idatziko dut. Eta orain, hemen, metalaren oxidazio zenbakia idatzi behar dut, baina bat danez ez dut ezer idatziko. Beraz, parentesiak kasu honetan aukeran dagoz.
AU, bi, S, O, bi, B, idatzi alda. Dana den zalantzarik badozue, idatzi beti. Ze bakarrik ez dira idazten, hemen zenbakirik ez dagoanean. H2, SO3, gehi urrea. Hidrogenoa kendu, eta urrea idatzi. Parentesi artean, SO3. Barriro, hemen bi dagoanez, bi idatziko dut. Eta orain, urrearen oksidazio zenbakia. Hiru danez, holan geratzen da. Hau bi, SO3, hiru. Azken adibideak. H2, SO2, gehi estainoa. Hidrogenoa kendu, eta estainoa idatzi. Parentesia artean esmetala eta oksigenoa, itxi parentesia. Hidrogenoaren alboan, bi dagoanez, bi idatziko dut hor. Eta estainoaren oksidazio zenbakia, bi danez, hemen idatziko dut. Orain, bi hau eta bi hau kontuz, parentesiaren kanpoko partean dagoana bakarrik simplifikatu alda. Simplifikatu aldira zati bi egitean, beraz, SN, SO2 geratzen da. Kasu honetan B, parentesiak aukeran. H2, SO4, gehi estainoa. Hidrogenoa kendu, estainoa idatzi, SO4 parentesi artean. Hidrogenoaren alboan, bi dago, beraz, estainoaren alboan, bi. Estainoaren oksidazio zenbakia, lau da. Parentesiaren kanpoko partean, idatzi behar dut. Barriro, bi eta lau, simplifikatu aldira, zati bi egitean. Beraz, SN, parentesiaren barruan SO4, eta kanpoan bi. SN, SO4, bi.